dut papelik gabe kantatu nahi izaten dut dagoela jura, eta askotan ibiltzen ditugun saia kantatzea erraza itezaio, baina berri dianak, ez hain erraza batzutan, ez zaio hain erraza itean, eta txirristak agure ibiltzaia, osak markatu biduzu. Zortzi semeta hiru alaba, ziran mundura ekarriak, nere guraso Pedro ta Juana, zorionekuak bilak, panaderia etxian eta errotan hiru harriak, astua eta zaldi bikaina, behiak eta uztarriak, panaderia etxian eta errotan hiru harriak, astuak eta zaldi bikaina, uztarria eta behiak. 1860 hamalaugarren urtian, ni naiz Mendaron sortu nintzana, Garagartzako partian. Mutil koskorra urtiak 7, kumplitu gabe artian, kapelauari meza laguntzen, nion konbentu batian. Mutil koskorra urtiak 7, nintu kumplitu gabe artian, kapelauari meza laguntzen, nion konbentu batian. Ogi zurila jaten ohituta, gero hartua jatera, Alfonso Amabi hiltzan urtian, morroi baserri batera. 16 urte nituanian, Irurtzungo arkaitzartera, soldata gabe antzan olara, ofizioa ikastera. 16 urte nituanian, Irurtzungo arkaitzartera, soldata gabe antzan olara, ofizioa ikastera. Arkaitzarteko pertsolatxuan, ni aprendiz nintzanian, postetan hasi eta gaueko, 8 arte lanian. Luju handirik etzan izaten, janian ta eranian, aspertu eta gero ibili, nintzan somorrostro aldian. Luju handirik etzan izaten, janian ta eranian, aspertu eta gero ibili, nintzan somorrostro aldian. Ogi zurila jaten ohituta, gero hartu alizuña,
Hauntza larrian oidan bezala, ni ere aspertu baina, eskarmentua komeni zaio, dunari buru harina, ez det damurik basarri hartan, bi urte morroi egina. Eskarmentua komeni zaio, dunari buru harina, ez deit damurik baserri hartan, bi urte morroi egina. Hogei bat urte nituanian, ejemplu onari algara, aita tristeta ama negarrez, nintzan Kubako gerrara. Gosia eta alkandorik ez, zorriz betia gerrera, ez nintzan gizon bikain etorri, Kilimonerre kaldera. Gosiak eta alkandorik ez, zorriz betia gerrera, ez nintzan gizon bikain etorri, Kilimonerre kaldera. Alperkeria dala medillo, zabarkeria guztia, nik pentsatzen dut naizta ez naizen, asko bezin ilustria. Ondorenian nahi baldin bada, danak ondo ikustia, komeniko da seme alabei, lanian erakustia. Ondorenian nahi baldin bada, danak ondo ikustia, komeniko da seme alabei, lanian erakustia. Ondorenian nahi baldin bada, danak ondo ikustia, komeniko